Ahula eta indartsua antonimoak ez direla erakutsi digu gure gaurko gonbidatuak. Kontrara, hauskortasunean aurkitu du gaixotasunari aurre egiteko kuraia. Superbotererik izatekotan aitortu digu iraganera bidaiatuko lukeela. Ez gertatutakoak aldatzeko, baizik eta maite duen jendearekin bizitakoak are biziago bizitzeko. Azken finean, hori dugu bizitza. Bizitzea merezi duen zerbait. Bizitzako unerik onenean dagoela dio berak. Esklerosian izkoitzaz, laguntasunaz, beldurrez eta zoriontasunaz mintzatu zaigu gozo, etxean bezala. Hurrengo geltokian, Ainhoa Jungitu. Ongi etorri hurrengo geltokia saioko bigarren denboraldiko 3. saiora. Gaurkoan Ainhoa Jungitu daukagu gurekin, aurkezlea ere, pizkat aldatu da, Maiderren ordez nik egingo diote elkarrizketa Ainhoari. Ainhoa, urduñarra daukagu, esklerosian izkoitza diagnostikatu zioten duela 2 urte, eta gaixotasunari beste modu batean begiratzeko eta beste modu batean aurre egiteko eskerrak aulakaren proiektua sortu zuen 2 lagunekin. Horretaz luze mintzatuko gara gaur, Ainhoarekin. Ongi etorri Ainhoa, mila esker gonbidapena onartzeagatik. Mila esker zuei berriro aukera hau emateagatik eta berriro ona gonbidatzeagatik. Bai, hemen egin genuen elkarrizketa bat gu biok, bai proiektua eta bai nolabait gaixotasunaren berri publiko egin zenuenean, duela urte bete justo, esango nuke. Bai, hasieran. Bai, egunkarirako egin genuen hemen elkarrizketa txogura. Eta uste dut elkarrizketa horretatik oso gutxi hitz egin dugula luze. Bai, elkarrizketa hori egin eta ikusten zaitut, baina horrela luze mintzatu ez. Bai, orduan lehenik eta behin, hori, aurkezpenen esan dugu, diagnostikatu zizuten duela 2 urte, ez eta duela urte bete egin zenuen publiko, duela 2 urte inguru diagnostikatu zizuten esklerosi anizkoitza. Lehenik eta behin nola zaude, eta nolakoak izan dira, nolako izan da denbora hau, 2 urte luze hauek. Gaur egun oso ondo nago, oso lasai, emozionalki nire unerik onenean bai, orduan oso ondo nago. Baina egia da 2 urte hauek izan direla nahiko gora beratxoak, ez? Hasieran oso momentu txarrak bizi izan nituen, bizi izan genituen nire familiak ere bai, lagunak. Baina, tira, gaur egun lasaiago nago, hobeto nago ni ere bai, eta nire ingurukoak lasaiago daude ere bai. Orduan horrek emoten dit kriston lasaitasuna, ez? Hitz gutxitan, ulertu ezagun guztiok, imaginatzen dut oso gauza zabala izango dela, ertz askoko kontua, baina zer da zehazki esklerosi anizkoitza. Ez dakien norbaitei nola azalduko zenioke zuk zer den. Da, deitzen zaio gaztelaniaz la enfermedad de las 1000 caras, pertsona bakoitzak pairatzen dugu modu batean, eta gaixotasun oso arraroa da, ez? Nik azaltzen dut oso modu simplean eta medikuek igual hiltzen naute hau entzuten dutenean, ez? Baina niri honek lagundu zidan ulertzen zer neukan. Eta da, nire gorputzak atakatzen dauela nire gorputz propioa, eta orduan nik bidali ditudan mezu batzuk ez dira heltzen. Adibidez, ez dakit, ni hasi nintzen aurpegi erdia lokartuta, eta igual mezu horiek ez ziren heltzen nire burura, ez? Egon gaitezke honen inguruan hitz egiten sakon, baina ere ez naiz ausartzen porque ez naiz medikua eta nik oso modu simplean azaltzen dut eta horrela da nik egiten dudan. Nolako izan zen diagnostikoraino iristeko prozesua, porque gogoratzen badut bai izan zen, era da pizkat, ez, korapilatsua, ez, azken, diagnostiko behin betiko bat izan arte eduki zenula hor, bai prozesu gora beratzu bat, nola gogoratzen duzu? Oso gogorra, ni hasi nintzen aurpegi ardia horrekin pandemia eta gero, nik justo pandemia garaian galera oso handi bat izan nuen nire bizitzan, eta hasieran lotzen zuten galera horrekin, ez? Nien egoen oso konforme eman zidaten diagnostikoarekin, eta erabaki nuen pribatu batera joatea erresonantzia bat egitera. Eta hori esan zidaten, Ainhoa, agian daukasun adinagatik, emakumea zara, atera diren lesioak oso esanguratsuak dira, agian esklerosian izkoitza da. Eta horaz eginen bueltaka, ez?
11.000 proba egin zizkidaten, inork ez zian ezer esaten, beldur pilo bat sentitu nuen, porque azkenean bebai, askotan nahasten dira esklerosianizko hitza eta ela, eta ez dira bat ere berdinak, ez? Eta nik gogoratzen dut diagnostikoa, bueno, esan zidatenean igual izan altzela, nire lehenengo hitza izan zen, nik ez dut honetaz hil nahi, osea, ez dut amaitu nahi gurpildu aulki batean, ez dut orain hil nahi, ¿qué es esto? ¿Qué me está pasando, ez? Orduan izan zen oso gora beratua. Gogoratzen dut familian ere bai kriston kolpea izan zela, ez? Nire bi sekoak oso larrituta, nire familia oso larrituta, nire neba dela nire bidelagunik onena eta nire referentea bizitzan eh, flipatzen zer gertatzen da, eta, bueno, ba oso une gogorrak bizi izan genituen. Egia da gero diagnostikoa eman zigutela, ja baiezkoa eman zidatela ez, eta bueno, irakurtzen, informazioa bilatzen, lasaitu ginen, ni lasaitu nintzen, eta nik uste, ba, familia bebai hori ikusita lasaitu egin zela. Jaso zenuenetik, ez, diagnostiko hori nolabait jendaurrean publiko egin zenuen arte, denbora bat pasa zen, nola bizi izan zenuen momentu horiek, imaginatzen dut gainera ere, osea oso barnera begira, imaginatzen zaitu nik behintzat, ez, asko irakurtzen, gaiaren inguruan. Bai, bueno, egia da, diagnostikoa eman zidatenean ez nuela filtrorik izan, eta bai familiari, bai lagunei kontatu egin niela, askotan, osea, gauzak kontatzekoa naiz, eta, bueno, ba, kontatu egin nien. Mirenek beti gogoratzen dit, WhatsApp bat bidali nuela abisatzen, oi esklerosi nahizko hitza daukat, eta Mirenek flipatu zuela, ez? Oso momentu latza izan zen bebai, osea, azkenean proiektua sortu genuen, eta bagenekien nire inguruan, ba, eragina izango zuela, baina, karo, iritsi gara jende askora, osea, oso handia egin da bapatean proiektua, osea, txikia izanik oso handi bilakatu gara, ez? Eta, jo, ba, jendea enteratzen joan denean, niregana hurbiltzen zen, jende asko larrituta, beldurrarekin, karo, egia da, ikusten nautenez ondo nagoela, eta denbora honetan ere bai, ondo egon naizela, pues jendea lasaitzen da pizka bat, nirekin hitz egiten be bai jendea lasaitzen da, ez? Eta hasieran, pues, kostatu egin zitzaigun hiruroi, niri batez ere, baina bueno, hiruroi kontzientzia hartzea zer egin genuen, ez? Porque azkenean izan da, pues, espero genuen, baina erantzun askoz handiagoa, orduan, ba, bueno. Bueno, aipatu duzula, zuk nolabait publiko edo jendaurrean gaixotasuna zenuela esatearekin batera, zenuten beste urrats bat, zuk eta beste bi lagunek sortu zenuten eskerrak aulakaren proiektua, bai esklerosien izkoitzari ikusgarritasuna emateko, eta bueno, bai proiektu desberdinak garatzeko horren inguruan, kontatuko diguzu labur nola sortzen den ideia, lehenik eta behin, nola sortzen den ideia, eta gero, ba, zertan datzan proiektua lan. Ba, pasaren urtean udan joan nintzen naroarekin bidaian udan, eta hitz egiten, ba, joa, no, hau daukazu, zerbait egin behar duzu, ez dakit, jendea laguntzeko, bebai ingurukoak laguntzeko, ez dakit, ez duzu ideiarik zer egin alduzun, eta bueno, ba, hori hitz egiten, erabaki genuen proiektu bat sortzea. Mireneri kontatu genion, eta Mirenek baietz esan zuen, ez? Eta orduan eman genion pizka bat forma ideiari. Eta, bueno, guk hasieran izan genituen beldur eta tabu hoiek ekiditeko eta jendea pizka bat lasaitzeko erabaki genuen ba, ikusgarritasuna ematea eta informazio desberdina zabaltzea. Eta, bueno, ba, gauzak saltzea, dirua lortzeko, ba, proiektua laguntzeko. Ez nire proiektua, ez gure proiektua pertsonala, baizik eta esklerosianizko hitzan, ba, gure aletxoa jartzeko, ez? Eta, bueno, Izaskunekin nire kuadriako lagun batekin komentatu genuen ideia, eta berak diseinatu zigun logoa, ez? Eta horrela sortu zen, erarik txoroenean, pues, proiektu nahiko handia. Logo aipatu duzula, sartuko gara pizkatean Bai. hor, eskerrak aulakaren, bere irudia bada eguzkilore bat, eta lazo laranja bat, jakineko nuke, zergatik eskerrak aulakaren, o zer dagoen horren atzean, gero errezagoa dena saltzeko imaginatzen dute guzkilorea eta lazo laranjaren esan nahia. Bai, bueno, ni asko fijatzen naiz musikak eragiten duenaz, eta letretan eta asko ikertzen ditut letrak, ez? Eta gogoratzen naiz kotxean egun batean,
Gaztea irratian uste dut, Anariren abestia jarri zutela, eta fijatu nintzen esaldi horretan, ez? Eskerrak aulagaren. Eta, jode, egia da, ez? Orduan, hor gelditu nintzen esaldi horrekin, eta naroarekin hitz egiten, jo, zeizen jarri aldigu proiektuari, zer bai, zer ez, eta esan nion, tia, jarri behar diogu, hau, porque eske identifikatzen gaitu, eta jope, zelako esaldi polita. Eta horrela sortu zen izena. Eta gero, Lazo Naranjek adierazten dute esklerosi hitza, simbolizazio hori adierazten dute ez, eta eguzki lorea, ba, asko gustatzen zaizkit, lehen erabiltzen ziren etxeak babesteko eta baserriak babesteko, eta pizka bat babes hori adierazteko erabili genuen ba, simbolo, gure irudi moduan, ezta? Aipatu dituzu asko, Naroa eta Miren eta Naroa, behin eta berriro aipatu dituzu. Imaginatzen dut oso pertsona importanteak direla zure bizitzan oro har, baita proiektuan bebai. Itzengo egozu pizkat haiei buruz. Ze badira bebai, zure bizitzaren Bai, parte. De hecho, gonbiatu nahi zenituen gaurko bai, podcastera. bai. Nortzu dira, Naroa eta Miren. Naroa eta Miren dira nire bilagunik onenak, unibertsitatean ezagutu nituen eta egun horretatik ba hor daude, ez? Niretzat dira adiskidetasun sanoaren definizioa. Onenetan euren lorpenak bezala ospatzen dituzte, txarrenetan hor daude, ez dute juiziorik egiten, pentsatzen dutena esaten dute, baina bueno, ez naute inoiz epaituko, eta ez dut imaginatzen gaur egun bizitza bat eurek gabe. Gonbidatu nahi nituen eta nirekin egon behar dira, ez? Nire bizitza pertsonalean eta bai proiektuan. Eta bueno, ba, proiektua eurekin sortu nuen, eta egia da, kamera aurrean ni egoten naizela gehienetan, elkarrizketetan nik ematen dudala aurpegia, baina aitortu behar dut eurek egiten dutela lanik txarrena, edo bueno, kamera etxean dagoena, eta igual ez dena onartzen, ez? Aurrekontuak eraman, jendearekin hitz egin, sare sozialak, dan antolatu, osea, eurek barik, proiektua ez litzateke aurrera joango. Eta bueno, egia da, hiruren arteko gauza bat dela, bakoitzak bere gauzatxo egiten duela, baina eurek dira proiektuaren euskarria, eta hori aitortu behar dizut, porque egia da. Aipatu dituzu gauza pilo bat egite dituztela Naroa eta Miren zuke bai. Holan, proiektuak bueno, martxan daraman denbora honetan, aipatzearren edo, bueno, ze nolako ekintzak egin dituzu, porque bai egin dituzuela diru bilketak, ikerketara bideratzeko, bueno, ekimen desberdinak eraman dituzue aurrera, produktuak saldu dituzue, bueno, zeintzuk dira, bat egin dituzuen kontuak, eta zeinekin geratuko zinateke, baten bat aukeratuko bazen. Zaila da, hasi ginen kamisetak saltzen, hasi ginen produktu desberdinak saltzen, eta hori izan zen abia puntua, ez? Egia da, berria eman nuenetik jende askok babestu gaituela, eta batez ere Orduñako herriak, bueno, gero Arrankudiaga ere bai, baina bueno, Orduñako herrian auzo desberdinetan egin dituzten ekintza desberdinetan gu izan gaituztela kontuan, lortutako dirua guri eman digutela, ikusgarritasuna eman digutela, Arrankudiaga Zoioko erronkan ba, lortutako diru guztia guri bidali digutela, ez? Orduan, sin duda, geldituko nintzateke jendeak eman digun babesarekin, ez? Porque izan da oso fuertea. Egia da, eta hau askotan esan dut, ba, genekiela nire inguruan eta gure inguruan eragin handia izango zuela proiektuak, baina heldu ginen momentu batera non Madriletik pedidoak genituen, Bartzelonatik pedidoak genituen, eta bapatean ez ere ginen hirurak esan ez, zer egin dugu, ez? Osea, hau ondo pentsatu behar dugu, ondo kudeatu behar dugu, hirurak lan egiten dugu, ez du honetan bizitza bez e, egiten, ez? Eta jo, antolatu behar gara ondo. Orduan, izan da pizka bat, kostatu zaigula bebai asimilatzea egin dugun guztia. Azkenean, ba, niri asko posten nau, baina erreferente bihurtu gara eta mezu oso politak jaso ditugu, jende ezagunak bidalitakoak, jende ez ezagunak bidalitakoak, eta izan da oso hunkigarria, oso hunkigarria. Oraindik esango nuke asimilatzen gaudela ere bai. Hau dago pizkat gidoitik kanpo, esan duzu hasieran ez zarela mediko eta ez zarela ere sartu nahi horretan, baina aipatu duzu diru bilketa egin duzuela eta asko bideratu zuela ikerketara. Galdetu aldizut, esklerosian hitzaren ikerketa ze puntutan dagoen, imaginatzen dut izango dela gauza oso konplexua, oso motel aurrera egiten duena.
Ez dago lan aurrepausorik, ez? Ari Mm. dira ikusten nondik datorren, ea genetikoa den, ea zerbaitek eragina daukan. Oraintxe bertan, bueno, ni adenbirekin jarri nintzen harremanetan dela Bizkaiko esklerosi anizkoitzaren elkartea, ez? Eta bueno, gure intentzioa da dirua horra bidaltzea, bertan erabiltzaileek behar izatekotan dirua erabiltzeko hor fisioak daude, psikologoak daude, bebai ingurukoentzako laguntzak daude, orduan gure ideia da pizka bat horretara bideratzea, dirua adenbidera bideratzea. Ikerketara, eske hain zaila da gaixotasun hau, orduan ez dago erantzunik, nik behintzat ez daukat. Mm. Atera dituzuen produktuen edo saltze dituzuen produktuen artean asko eta asko dira kirola egiteko kamiseta, kirola egiteko kontuak. Ze garrantzia dauka kirolak esklerosi anizkoitzari aurre egiterako orduan? Gogoratzen naiz, niri neurologoak hasieratik esan zidala kirola egiteko, ez? Egia da, betianik izan naizela kirolaria, baina bueno, gomendioa jarraitu eta hasi nintzen crossfit egiten, hasi nintzen korrika egiten, bizikleta, osea, nahiko traketzen naiz kirol guztietan, orduan denetarik egiten dut eta denetarik probatzen dut, ez? Egia da, azkenean gorputza landuta badago eta indarra badaukazu, brote bat izatekotan errezago errekuperatuko dozula. Baina nik gaur egun erabiltzen dut kirola osasun mentalerako. Osea, nik behar dut lanetik heldu eta korrika egitera joan, edo mendira lagunekin joan, crossfitera joan, behar dut, ez? Orduan, alde batetik gorputza lantzen dut, baina beste alde batetik nik emozionala eta osasun mentalarekin lotzen dut kirola. Aipatu duzu bebai, bueno, nolabait bilakatu zaretela, ez dakit nahi gabean, edo bilakatu zaretela erreferenteak esklerosi anizkoitzaren inguruan hitz egiterako orduan. Ez dakit hor sentitzen duzun zuk ardura eh, puntu bat, eta gaixotasun hau pairatzen duen jende asko hurbildu den zugana, aholku bila, laguntza bila. Sentitzen dut kriston ardura. Eta, bueno, esan behar dut proiektua sortu dela gure esperientziatik, gaixotasuna pertsona bakoitzak era batean pairatzen du, eta ni oso ondo nago, baina badago jende asko ez dagoela ondo, ez? Orduan askotan, pentsatzen dut, eta esaten dut, jo, jende honek pentsatuko dago, ez da tia, dege ba, ez? Orduan hor hartura sentitzen dut, eta askotan igual presioa ere bai. Egia da, proiektua sortu dugunetik, mezu asko jaso ditugula, inguruko jendearen mezu asko jaso dugula, joen, nire bikoteari esklerosia diagnostikatu diote, zer egin dezaket. Eta hor miren eta naroa euren esperientzia kontatu, edo gogoratzen dut, eta niri honek asko txokatu ninduenez, mutil bateri esklerosia anizkoitza diagnostikatu zioten, eta lehenengo pertsona ni izan nintzen, ez? Badakit pertsona honek proiektua sortu duela, aurpegia eman duela, eta nik pertsona honekin hitz egin behar dut, zer egin, zelan antolatu, beldurra daukat, orduan bidali zigun kriston mesua Instagramera, eta gogoratzen dut bi egun hartu nituela pertsona honeri erantzuteko, ez? Nik beti esaten dut, gure inguruko jendeak asko laguntzen gaitu, eta niri asko laguntzen nau. Eta, ba, gure inguruko jendea bai babestuta egotea oso garrantzitsua da. Orduan, Horre aipatu duzu, ez inguruko jendea, sarea, zu, imaginatzen dut, babestuta sentitzen duzula zure burua, ze garrantzia dauka, ez, inguruan, ez, jendea izateak, eta nola, no, askotan, ez, igual gertatzen zaigu, inguruan gaudenoi, norbait datorrena nolako albiste batekin, ez dakigula nola jokatu, ez zer esan, ez zer egin, ez, baina ez momentuan bakarrik baizik eta aurre gertatuz egon zara horrelako egoeretan. bai, gogoratzen dut, diagnostikoa eman zidaten egunean, ni lanera joan nintzen, osea, diagnostikoa eman zidaten, eta lanera bueltatu nintzen, ez? Eta gogoratzen dut, heldu nintzela irakaslegora, eta bapatean lankide batek esan zian, Ainhoa, zer gertatzen zaizu? Eta berarekin hitz egiten, bere aurpegiaren erreakzioak, pizka bat lagundu zidan niri bebai asimilatzen zer esan zidaten, ez? E, kontatzen dugunean berria batez ere, bueno, orain publikoa da, eta jendeak badaki, baina ni gogoratzen dut lehenengo gunetan kontatzen nuenean,
jendeak beldurra zuela aurpegian. Nire nebaren aurpegia izan zen kuadro bat. Osa, nire nebak eman zian besarkada izan zen, nire bizitzan eman diaten besarkadarik fuertena eta emozionalki niretzat politena. Gogoratzen dut polita, porque izan zen kriston besarkada beroa, eta gogoratzen dut, ba hori, ez, jendearen beldurra. Askotan aurpegiek hitz egiten dute nahi gabe, eta gaur egun ere bai askotan gertatzen zaigu, igual ba jendari kontatzen diogunean, edo gurekin guregana etortzen denean hitz egitera, gure esperientzia kontatu eta aurpegi horiek, ez? Zuri entzun dizut behin baino gehiagotan, ez duzula ikusi nahi zure burua, ez? Gaixo bat, bezala, edo ingurukek ere tratatzea gaixo bezala, ez? Bai, niretzat gauza kontatzearen beldurrek handiena zen hori, jendeak tratatzea desberdin. Ni Ainhoa naiz, gaztea naiz, bizitza normala egin dezaket, eta horrela jarraitu nahi dut. Bihar ez dakit zer gertatuko zaidan, eta ikusiko dugu, baina bai, nik nahiago dut jendeak normal tratatzea, ondo tratatzea, eta ba ez egitea, jo, pobre Ainhoa, ez. Nik nahiago dut, ba, zenos, tratatzea, tratatu behar nauten moduan, ez? Mm. Nola ikusten duzu, osea, beldurra diozu gaixotasunari? Bai. Gezurra esango nizun ezetz esango banu, ez? Egia da gaur egun lasaiago nagoela, eta, bueno, alertan nagoela, ez? Ba, igual, egun batean lokartzen bazaitan, postura honengatik, Mhm. igual kezkatzen naiz, zuk pasatzen duzu, baina nik eskatzen naiz, ez? Igual gauz haietan lar kezkatzen naiz. Baina bai, beldurra diot bihar bapatean esnatzeari eta bapatean hobetik ezin altzatu, edo ezin ikusi, edo ezin entzun, badaukat. Baina, bueno, ikasi dut be bai horrekin bizitzen, eta horrek eragin dit be bai, ba igual momentuak intentsitate handiagoz bizitzea, edo ba, ni beste modu batean bizitzea, ez? Aipatu zu hasieran, ez? Ba, zaudela zure bizitzako momenturik onenean, ez? Bai, bai, bai. Osea, da, bueno, osea, bizia da eta kontraesankorra eman dezake, esatea norbaitek ez joe, daukazula beldurra, bueno, ba, zure gorputzaren barruan dagoen zerbait, eta une berean, zaudela zure bizitzako momenturik Bai, onenean. suposatzen dut ikasi dudala be bai beldurrarekin horrekin bizitzen, ez? Ikasi dut eta ikasi dugu, nire inguruak ere bai, porque, claro, hor ingurua dago. Baina bai, emozionalki super ondo nago, super pozik sentitzen naiz, zoriontsu nago, orduan horrek be bai laguntzen nau horrela egoteak, ez? Ez dakit. Bizitzari momentu oso gogorra, bizitzan ez momentu oso gogorrak egin behar izan diozu aurre, baina hala ere, osea, bizitzeko gogo hori, osea, ez aizu joan, eta hori, uste dut, miresteko zerbait Bai. badela, ez dakizuk ere horrela sentitzen duzun, edo. Suposatzen dut ikasi dudala bizitzari jarrera jartzen, ez? Gogoratzen dut nire amak beti esaten zuela, bizi bizitza, behin baino ez gara bizi, eta niretzat hori da nire Mm. bizitzako lema. Ja veremos zer gertatzen den, ez? Baina, bueno, momentuz horrela jarraitu nahi dut, eta alba dut, horrela jarraituko dut. Hau gidoian zegoelako galdetuko dizut, erantzun diogu pizkat entre lineas beste kontu batzuetan. Aipatu zu idatzi zizuela sklerosi izkoitza zuen mutil batek, eta bueno, bi egun tardatu zenuela erantzuten. Imaginatzen dut pertsona bakoitza mundu bat dela, baina orokortasunetik sklerosi izkoitza duen edo diagnostikatu berrien pertsona bati, ba, zen mezu nahiko zenioke helarazi. Bakit, osea, kasu bakoitza dela unibertso bat, baina, bueno, Super zaila da, eh? Baina bakoitzak izan dizakeen beldurretatik edo momentu horretan egon daitezken kezka eta, ez? nik beti esaten dut, beldurra sentitzea super normala da, eta utzi behar diozu be bai, zure buruari beldurrak izaten. Nire mezurik garrantzitsuena da jendean konfiantzea, jendean apoiatzea, eta laguntza eskatzea. Osea, behar izanez gero, profesional pilo bat daude, laguntzeko prest, beldur horiek kudeatzeko prest, eta ba bitu, nik laguntza hori jaso nuen, eta gero ere bai, aurkitut nire ba, ez dakit, lasaitzeko modu bat kirola egitea, ez? Ba, hori. Egitea be bai interesatzen zaizkizun gauzak, baina. Naroa también aipatu ditugu, zure neba ere aipatu zu asko, ez? Zure neba ere oso, bueno, aipatu zu dela zure bizitzako zutabea, imaginatzen dut, vamos,
bera gabe, hau ere ezinezkoa litzatekeela. Ez, nire neba niretzat da nire referentia. Osea, nik ikusten dut nire nebat ikusten dut eredu, ez? Niretzat, bueno, asko maite dut, da nire bizitzako pertsonarik garrantzitsuenetakoa, tarikoa fijo, osea, eta nire neba izateaz gain, nire lagunik onena da ere, bai. Osea, hor dago, beti. Em, Ez dakit, ez dut imaginatzen bizitza bat nire neba barik. Osea, onenetan hor dago, txarrenetan hor dago. Askotan igual bronka botatzen dit, baina eske arrazoia dauka. Eta eman behar diot. Neba da, baina eske arrazoia dauka, orduan. Asko maite dut eta bai. Ondo, ja bukatzen joateko, galdetu nahi zute bai, bueno, itzin dugu asko eskerrak aula garen proiektuaz, ez dakit esku artean duzuen olan erronkarik, urte berria daukagu ate joka, akaso urte berriari begira asmo berriak, proiektuari dagokionean dinote, ez dakit zer duzuen hor esku artean. Lehen komentatu dizut, ez? Bueno, proiektu hau oso handi bilakatu zen bapatean eta behar izan dugu denbora bat dana asimilatzeko porque nahiko fuerte izan da dena. Emozionalki batez ere, osea, dana kudeatzea izan da nahiko zaila. Eta bueno, orain ba, Gabonetako merkatu desberdinetan egon nahi dugu, ba, jendea bebai ezagutzeko, jendeari aurpegia jartzeko, gaztea ez den bebai jendera heltzeko, ez? Eta momentuz, aurten itziko dugu horrela. Ideiak baditugu eta gauzak baditugu, baina orain borobildu behar dugu pizka bat eta jarri behar dugu polito, ez? Bide beretik jarraitu nahi dugu eta jarraituko dugu lanean, baina orain eman behar diogu pizka bat ideia lanari. Hau da promo pizkat, baina zuekin harremanetan jarri nahi duen edonor nola zeate jo behar du, nola jo dezake. Ba, Instagram bidez, egia da, nik askotan ez duela erantzungo, porque hor dauden aroa eta miren, baina bueno, niretzat mesua bada, nik irakurtzen ditut pertsonalki eta nik erantzunten ditut pertsonalki. Behar izan ez gero nire telefonoa eskatuta emango dizugu, osea, que bebai, eta Instagram bidez orokorrean. Hoberena eta errezena. Eta ja, eskerrak aula garen proiektua albo batera utzita, zein da Ainhoa Jungituren hurrengo geltokia. Zoriontsu izatea eta maite duen jendea asko babestea eta maitatzea. Hori. Merezi du bizitza bizitzeak, ez da? Bai, bai, merezi du. Eta merezi behar dugu, osea, bizi behar dugu, baina. Bai. Bale, pasako gara Ainhoaren gomendioak entzutera, dauken Venga, entzuleta puntatuta. A ber, Ainhoa, nahiko genuke jakin azken aldian irakurri duzun liburu bat, zein gomendatuko zenuke, zein gomendatu nahiko zenuke. egia da ez naizela oso irakurlea eta hau hobetu behar dut. Beitu, nire hurrengo erronka hori da gehiago irakurtzea. Baina azkenengo liburu irakurri duena da Mi Isla Elizabeth Benabetena eta hori nire azken liburua udan irakurri nuen. Hor utzi dezaket. Bueno, uda duela Gutxi, bi aste orain izan dela da, gutxi, dela gutxi. Eta besti gogoko bat, Lehen esan dut, ez? Asko gustatzen zait abestiak entzutea, abestiak ulertzea. Oraintxe bertan bat aukeratu beharko banu etorkizuna ginenean, Gorka Urbizurena, asko gustatzen zait abesti hori. Eta Roberen edozein abesti. Osea, asko gustatzen zaizkit abesti horiek letragatik. Asko betetzen naute eta berriki utzi gaituen bai, beste artista atzo bat. egon nintzen lutoan, porque nahiko fuerte iruditu zitzaidan berria eta triste egon nintzen, aitortu behar dizut. Bai. Berak ere seguro bizitza bizi duela, bizi izan duela opera. Bai, eta baitu erreferente izan daiteke, bai. Bai. Gomendatu beharko zenigu telesail bat, duela gutxi ikusten bat, pelikula bat, akaso? Gomendatuko, ez dut orain dela gutxi ikusi, baina nire inguruak badaki, porque nahiko pesadilla naiz telesail honekin, eta da Sons of Anarchy, me encanta. Osea, ez esan zergatik, baina hirutan ikusi dut, eta berriro ikusiko nuke asko gustatzen zait. Eta pelikula bat, Malditos Bastardos, asko gustatzen zait pelikula hori. Eta El Club de la Lucha, igual ere bai. Ez dakit, ezin dut bat Bueno, hor aukeratu. badago, ez? Tematika Bai, bat, ez? bai. Bai. Bitxia. Vale, eta eskualdeko toki kutxunena zein du Ainhoa Jungituk. Eskualde asko gustatzen zait berez.
baina bi aukeratuko ditut eta bi aukeratuko ditut emozionalki niri asko betetzen nautelako dela Gorbeiako gurutzea, niretzat da nire lekurik gogokoenetako bat, eta Ontza. Ontza be bai emozionalki asko betetzen nau eta askotan bertara joaten naiz. Batek baino gehiago esango du hori aiaraldea Ez ez dela, dela, ez bata ez bestea, sentitzen dut baina, ekipo, bueno, hartuko ditugu, bai, nigatik, ni horiek bi hartzeko prest. vale. Eh, hau elkarrizketan harakatu dugu pizkat gogokoen duzun kirol bat, azken aldian, esan duzu batetik bestera zabiltzala saltoka, zer bete zaitu azken aldian? Eske, egia da, egiten du dituala kirol pilo bat, porque nahiko traketsa naiz denetan. Crossfit egiten dut, txirrendulan ibiltzen naiz, korrika munduan sartu naiz azken aldian ere bai, asko betetzen nauen kirol oso sano bat da, jendeak be bai oso ondo tratatzen nau, eta oso giro polita dago, baina bat aukeratu beharko banu, igual mendira joatea. Asko gustatzen zait, bakarrik jendearekin lasai egiteko plan bat, asko betetzen nau mendiak. Korrikaz ari garela, kointziditu genuen Urduñako mendi lasterketan, Ainhoa. Oker ez banago izan zen zure lehenengo lasterketako bat izan zen? Ba, Orduñan lehenengo aldiz lehenengo korrika aldiz egiten egin dudana, zenuela bai, korrika, bai, bai. egia da. Birritan eman zenuela, hainbatetan eman duzula izena, Hainbatetan eman dut eta izena, hainbatetan eta eman duzula buelta erdi, bai. irteera lehorroaren aurretik. Zelan erronka, herrian. Polita, baina igual bosgarren kilometroan erretiratzeko ideia izan nuen. Igual ez, fijo. Osea, egon nintzen pentsatzen ea zer egiten nuen hor. Gero amaituta superondo sentitu nintzen eta oso polita izan zen, ez? Hainbeste urtetan apuntatuta egon eta gero azkenean betetzea polita izan zen. Gainera, esan behar dut, bueno, egia da nire herria dela, hiria, barkatu. Iria. Egia da nire hiria dela, eta defendatuko dudala, ez? Baina egiten duten lana ikaragarria da, hor jendea asko involukratzen da eta voluntario kristolan egiten dute eta urten lasterketa berrotik Mm. bizitzeak bete nau pilo bat, porque urte hauetan egon naiz bolondrez moduan eta laguntzen ez, baina urten hortik egitea eta jendearen aleginak be bai ikustea, ba bete nau pilo bat. Eta horri lotuta, gainera kontuan hartu zuten, ez? Euskarrak Aulagaren proiektua ere bai, eduki zuten, bueno, ez? Parte hartzaile guztio genera eman zuen Bai, ikurra bai, bueno, paparren. Así que, hasierako ideia izan zen, ba, inskripzioa egiterako momentuan ere bai, dirua donatzea, baina, bueno, erabaki zuten be bai beste gauza batzuk egitea. Eta azkenean, erabaki zuten gure logoa oparitutako bafean jartzea. Eta beitu atzo justo Instagrameko neska batek igo zuen argazkia eta eske me parece increíble. Osea, da brutala hori ikustea eta jarratzen ditugun argazki horiek ikustea, ez? mm. Errezeta bat, zer jan nahi du Ainhoa Jungitzuk. Beitu, sukaldatu behar badut, jango dugu ensalada bat. Porque ez zait sukaldatzea gustatzen eta ez naiz batere ona. Baina nire platerrik gogokoena esan beharko banu. Edo patatak erriosa erara, me encantan. Edo patata tortilla, me encantan. Patata oinarri. Bai, patata oinarri. Asko gustatzen zait. Bai. Eta bukatzeko, badituzu bat, baino gehiago, baina, bueno, okeratu beharko bazenu superbotere bat, ez dituzun horietatik, beste edozein, zein nahiko zenuke. Beitu, aukeratu beharko banu, izango litzateke. Iraganera bueltatzea, maite dudan eta maite nuen jendearekin denbora gehiago pasatzea, baina etorkizun aldatu barik. Porque gaur egun, Ainhoa jungitu naiz, bizi izan dituan gauzengatik, ez? Baina atzera bueltatuko nintzateke, momentu gehiago bizi izango nituzke maite duan jendearekin, maite izan duan jendearekin, hori baloratuko nuke eta gero bueltatuko nintzateke berriro, bueno, hori izango litzateke eskatuko nukeena. Ez da gutxi, eh? Ez da gutxi, ez da Ez da gutxi. gutxi. Ba, bizitzitza sukutzeko eta disfrutatzeko, eta ahalik eta modu intensoenean bizitzeko mezu horrekin utziko dugu elkarrizketa. Mila esker, Ainhoa, Zuei, berriro ere, pues, ona etortzagatik eta zure bihotz irekitzagatik. zuei. Eta, na, urrengo, espero, urte betez itxoita berriro ere Ez, elkar ikusteko. lehenago ikusiko gara. Mila esker, Mila Ainhoa. esker.